ikerketa feminista ematen duen eta indarkeria eta eraso matxistari erantzuna emateko prestakuntza eta baliabideak eskaintzen dituen emagin enpresari kontratu txikia esleitzea, 7.458 eurotan. 353, pintura eskolako lehenengo 3 hilabeteko errolda honestea. 354, The Wild Onesen errekurtsoa esestatzea. 355, Iratxe Arzuaga Ortuzar Andreak arte eta parte elkartearen izenean baimena emotea. 356, Julen Arroiz Sanzek egindako lizentzia emotea, surf eskolak emotea, 2025-erako. 357, Hirubideko biribilgunean lizitazioaren barruan, morgak aurkeztutako eskabidea onartzea, bermearen ordez, transferentzia bat onartzeaz. 358, udalak 2025-eko ikasturteko bigarren hiruhilekoa musika eskolakoa onartzea. 359, 332 euroko obligazioak onartzea eta 360 kopuru bardineko ordainketa agintzea. 361, Uribi Botroeko sarearen izenean egindako eskaintzarei baimena motea, abuztuaren batean bertoko produktuen azoka egiteko eta tailer bat. 362, Irilurren balio gaikuntzaren ganerako zergaren aitorpenaren eranskina aztertu ostean onartu. 363, Itxasalde dantza taldeak Andramari eguneko ekitalde abuztuaren 15-koa egiteko baimena onartu. 364, abuztuko nominak ordaintzeko eta onartzeko agindua. 365, etxeko konpostererako eta aire konpostontziak hornitzeko kontratu txikia Amtebo Medio Ambiente SL enpresari 4.000 eurotan, 4.000 euro eta 10 sentimotan bezik gabe. 366, lotu elkarteari herriko jai eremu txosnan ipinteko baimena motea abuztuaren 25-ean, txosna ipinteko. Alaitasuna, 367, alaitasunari bardin txosna ipinteko baimena, 368, itxasalderi baimena txosna ipinteko, eta 369, BKT, elkarteari herriko jai eremuan baimena motea txosnak ipinteko. 370, Bakioko Areagako bidea 7, itxasertze berri jaubekideri obra lizentzia emotea. 371, 2024ko ekitaldian emondako obarien eustea eta 2025ko ibian onartzea. 372, indarreko aurrekontuaren kontura 83 euroko obligazioak onartzea eta 373 garren dekretuak ordainketa agintzea. 374, obligazioa onartzea eta ordaintzeko agindua emotea 1.018 eurotan. 375, 2025ko abuztuaren 13ko Bakioko udalak eta Euskadiko ferianteen elkartean hitzarmena luzatzea. 376, Sea Maiz musikal taldearekiko kontratu artistikoa onartzea. 15.000 eurotan gehi bez herriko jaietan parte hartzeko. 377, Gatika Bagare baimena emotea Gatika herri trail lasterketa antolatzeko 2025ko irailaren 13an. 378, indarreko aurrekontuaren pentsura 200.000 eta 257.429 euroko 34 sentimotan. 379 garren dekretua. BTP-arren ordainketa agindua onartzea. 380 garren dekretua. Txosna eremuan futrak bat ipintzeko baimena motea. 381, Naiara Madariagari baimena motea etxebizitzan obra egiteko. 382, BTP-arrak onartzea. 383, ordainketa onartzea. 384, Bakioko ostalaritza lokalak jaietan ordutegia luzatzeko baimena. 385,
Muelle Puntan tabernen izenean musika ekitaldia antolatzeko baimena. 386 kale salmenta baimena. 387 Maderas Arantzari SL-ek zurataratzeko Bizkaiko Foru Aldundiko bideetatik eta udal bideetatik baimena motea. 388 Bagabiga enpresagaz abuztuaren 28an hasiera daben jaietan kontratuak onartzea. 389 Ibarretako komunidadeak eskatzen dauen baimena onartzea, obra baimena. 390 Ibarretako beste komunidade batek blokeak eskatzen daben baimena onartzea. 391 trafiko urraketa prozedura zigortzaileeri hasiera emotea. 392 Garbikerrek enpresak obra lizentzia eskatzen dau garbigunean kontrol etxola berrizteko. 393 kulturretxeako kopiadoraren alokairua, 394 Bakio Surf taldearen BST izenean, BST eguna, kirol ekitaldi bat antolatzeko baimena, eta 395 Ibarretako beste bloke baten, C blokean, obrak egiteko udal baimena. Bueno, dekretuen barri emon da, eta hurrengo puntura paseko gara, inok espadau eser esateko honen ganera. Hurrengo puntu izango litzake ala badagokio lanpostu zerrendaren aldaketa partziala onartzea. Konkretuen 23. lanpostuari jagokona, udal arkitekto lanpostuari. Proposatzen dana da, jardunaldia 50%tik eta 100% bitarteko lanaldira pasatzea. Horren ganera zeuk azalduko ere dozu? Bi berba, negoziazio mailan, azkenengo negoziazio mailetan akordioa lortu genuen, bertan parte hartzen dugun talde guztien artean, behar izana dauela arkitektoak jornada osoa eukiteko, eta dakargune da, hartutako konpromiso hori betetutea. Orduen, proposamen honek, nik uste dut jasonez horitoketan datxula purbet, komentetea informe juridikoa, planteatzen duguna legezkoa dan edo ez, eta horren ostean, bosketa egitea. Proposatzen dana edo bazpen proposamena da, aurretik komente izan duten moduen, 3. lanpostu zerrendan agertzen den arkitektu lanpostuaren ganerako aldaketa. Eta proposatzen dana da, esan izan duten moduen, bakarrik eragin edeko jardunaldia, 150%tik 100% pasatzea. Orduen, honen ganera esan beharra dago, espedientean agertzen direla, legeak eskatzen dauzen txostenak juridikoak eta beharrezko tramitazioa pasatu izan dauela, negoziazio mai bitatik pasatu izan dela, bat martxoaren 18an eta beste izan zen apirilean. Orduen, mai bi horretan hartu zen konpromisoa, orain toketan dan prozedura, organo gokize edo eskudune erabakize hartzeko, izango litzake plenoa. Legeak eskatzen dago moduen bere, beti plenoa prestetako beti egiten izan da moduen pasaten da preplenotik eta bertan bere gai hau jorratu zen eta proposatzen dana da, hori, 150%tik eta 100% pasatzea. Nire txostenean azaltzen izen dotezan arloak edo izen dire, zer suposatzen dauen aurrekontu aldetik, gitz gora bera bikoiztu iten dela kostua, baina gure aurrekontua gai da oneri aurre egiteko, konsignazioa dagoelako, beste alde batetik, beste eraginik errepetean diru kopurua eta jardunaldia handitzeaz gain, ze aurretiaz aztertu beharreko gaiak, esate baterako perfil linguistikoari jagoko sanak eta beste gai batzuk danak betetzen dauzelako. Orduen, honen ostean, aurretiaz egin beharreko tramitazioa hain izen da, negoziazio maiek eta aldeko
txostena toketan dan negoziazio mai eta eta batzordeetan, eta egin beharko litzakena da, kasu honetan bakarrik izango litzake lanpostuen zerrendaren aldaketa partzial bat, proposatzen dana da lanpostuen zerrenda honek eragin izatea urriaren batetik aurrera, erabaki aldalako, legeak aukera moten dauelako, nostik aurrera egin aldauen eragin, errepetearen aldaketa honek. Eta honen ostean toketan dana, probintziako, hau da, Bizkaiko boletin ofizialean argitaratzea eta jakinaraztea interesduneri. Hau da, gaur egun, 23. lanpostu horretan, interino jardun dauen lankideari. Beraz, legezko baldintzak betetzen dauzelez, udalariagoko organo eskuduna plenoa da, eta udalariagoko erabakitzea ados dauen ala ez. Inok karpenik edo? Karpenik ez? Negozazio mailan ere arkitektoaren ampliazioa era berean ezen aldugu beste postu batzuk badauzela errepetean, baina betetu bari dauzela eta horren zain gauzela. Boskatuko dugu. Botoak alde? Aho batez. Eta kaburengo puntua izango litzake eskaerak eta galderak. Gauzetxu bi, ereikin konturi. Dauz, komentais dudek, beti hartun bidiz erderaz, entre comillas, ze jenteik esaten txu gauze bat eta gero askotan esaten da beste gauze bat. Obra lizentzizek, esan doztie, luzetu itxen dizela. Borduan ez dakitzen. Noren konture dau, hori nok eruten dauen, bai, dino igual, orain 3-4 hilabete eskatu dauila, lau nino gauzek. Orduen, da gero, horbe dauz beste 3 gauzetxuek, uren konture, eskatute dauzela, konponduteko, konpondute gero zelan da, etxeren baten, baserri baten, dauzela, gure lehenok izan dauen leko batetik, zuten zandan, da horrein aldatu inzaui. Ez dakitze hori badan udaletxekue, geure kontue, esaten da, orduan dino askotan urek ez dagoela presiorik. Horren konture, dauzela, hiliek eta dino, jabe, bolta-boltak agabiltzamen, batek, bestiek eta orduen, hori da ereikiko gauzie, osea, hor bueltan da, ez da egitxe, igual, zer esangot, nire pentsamentu, igual, aparejadori eta bil, hainbeste gauzekaz, da gero beste gauzek nire txakutxitzen da, apurtxu bet, mandaz. Horren da, igual ez da leku izateko, dinotena, akabo, zekao, una persona que se dispersa, erderaz, gauze asko gaz, al que mucho abarca poco aprieta. Kontu da, obra lizentziatan, normalean obra txikiek direnean, horrek oso harina egiten dire, bai agize da, obra lizentziak direnean, obra nagusi zauak, hor bai behar deu, arkitektoak bere, behar deu bere denbora, aztertuteko. Egize da, momentu honetan, de hecho, horregaitik, behar izan agerora eta behar izan handiza bauki dugu, arkitektoaren jornada osoarena, batez be, momentu honetan, gauz, plan generalaren edo APOaren aprobazio provisionala prestatzen, eta egize da, horreri emontxe guler lehentasune. Orden igual, obra lizentzia, bakotxak badeko urgentzia bat edo premia bat, baina egize da, momentu honetan, indarra epinten gauzela,
apoaren aprobazio provisionala laster plenora ekartzeko. Orden, ni pentsetan dut, jornadak osoagaz, bestera batera antolatu halko dala lana, eta honek bebai, azelere engo direla. Orduan, ni pentsetan dut hor, egize dala obra lizentzietan, bakotxak dekola prisa bat, lehen etxi dugula bestea. Eta orain, saiatuko gara, horretanak egunean ipintu. Eta gero, uraren kontua, edateko uraren eskumena edo gestinoa partxuergoak deko. Orden, pentsetan badakitzetela zetaz abizen, porque egize da, azkenengo hilietan ekinien gabizela gu bere gai honegaz, esango neke urtebete badaroa zela arazoakaz, eta ekinien gabizela hau konsortzioak konpondu barreko zeo zer da, dalako primaria. Orduen, hor, bakioraik ireroango du, informazioa zehatzaz ez dakit. Zetan dauen, badakit zein dan, bakioraik ireroango. Jakin gozu, normalien ez dakit zetan gotu baren azkenean. Ja dino, luzetu itxen da, bakotxan arazue, hola nik usten du, da dino, nik akabukun esan inbidot, eta besti be, esan doteles entre comillas, esaten txuie batek, bestik eta askotan, guzurtxu, peoten dizelez, orduan, Ez dio nebri, ez doife hau, dala, zo zer dauen, bakioraekin komenteku, ez dakit konkretamente zein da narazoa, komenteku, eta, entereko naz, a ber zetan dauen. Nintxako, berak jakitxidakola, udaletxie beran ganin dauela, ez da gauzi txartu itxen duzu zero bestiek, are gizonak, familizez jakitxidakola, udaletxie, bertan dauela, Besterik ez? Dio nada. Besterik ezean. Zazpitertizetan amaitutzat eman aldugu.